handizetako ze asoki gaz aurten. Aurreko bietan virtuala egin zen lehenengo urtean, da pasan urtean virtuala eta fabriketan zeo zer gendun, hori zua amaitateko, Bai, aurten da benetan buelti benetazkoa, hau pandemia guzti honen hastien, eta, jenti gogoz dauela entzuten dugu, orduan, hori espero dugu, hauntxeke igiri berri da, eta hori, badago jentea hemendik, eta, espero dugu alan jarraitut 3 egunetan. Baina, jentia badator, galdetuten, batzu galdetuten dago izau zer berria badago, beste batzu datoz ja zuzen gure dauin gauze pile, edo baten kargetza hola, eta orduan datoz erosten, da, hola. Guk egala luzea eta egala burran saltzen dugu kontserba tamaino danak, kondimentazio danak, aurten be barrikuntza batako dala bidaiatu kanpo segaz, dizela 4 produktu tarroetan, bada tximitzurri saltzagaz, arrabiata, oriotarra eta sweet chili. Bata Asia, bestea Ego Amerika, bestea bertoko euskalduna eta bestea italiarra. Eta hori dakogu barrikuntza moduen. Gehien saltzin denaz diz betiko produktu, gero badator jenti gauze bereziak bila, adibidez batzu naturalago dauina, badatoz erosten erori, zehazki, edo igual belarriak, edo gauz beste produktua goi mailakoak, eta hori, baina oroar gehien jaten dana etxeetan da, gehien erosten dana hemen ere, azkenien jentia datorra sarri despentsie beteten, ja eramaten atune, tempora baterako, ja sartzin gara oin uderako, bidin gauz ja, bai, eta entsalada ja gero eta sarri hau jaten dizetxietan, eta orduan atune, derrigorrezko. Guke hori, bai saiatzen gara produktu barriztuten da gauza barrizek ekarten, zeganera azokatan gauza barrizek osko guzteten diez, topati igual gero denda normalien ikusten ez dozuna, gauza horiek asko guzteten diz azokatan. Eta datorren urtean ikusko, oraingoz ez dakogu lan idea zehaz batzut hauz, baina oraindik ez dakogu argi zeratako dugu, baina aurtengo koagaz. Gauza bereziak bile datozenak, datoz, hor dira, igual dietan derrigor bidauina gatza murriztua, eskatuten txu zuzenean da, edo naturala, kirolariak eta batzu datoz zuzena badako zu, orduan, hori. Espezifikoki hori da, hori bile datoz, bai. Campos, hau da barrizena, honepe produktu honak. Bai, dana, bai. Hemen honek itzon dau bilarazko atunerukaz, kampun dauzin atuneruek. Deitzen Indiko Pazifiko en el Atlantiko. Ni 12 urtin hona inspektore, holako. Zelan esan gotzu, arraintzen ez, inspektore baino. Deskargak ikusten, fabriketan ikusten ea produktu kategoriz dugu zelakon. Oatu handize, oatu txiki jauen, listaue, daurre danak inbidez ikusi fabrikera. Fabriken ikusi pisue eta ikusten bozu dauena ona parte batera imitzen ez dana esan, horre parte hona da, por presio handi jaue dakota. Hombre, urte bizen ongari ez ezebe barik, pandemizegaz, da bai, animu dago zemakure hemen, bizar egun handizago izango da, gaur bermiotarrantzak, da bizar ja kanpotitatu zen jentintzak.
gaur jaten izozkina, zabalezkoa antxoia ez da. Botasko hori jokeatu beti ganetik. Gozo dauela ez da. Sasoi honetan ganera. Urrengoa. Itxauten gara, etorteko. Ni hasi zanetik etorten naz. Osea que... Hombre, hau mejoretan hasi zan, gero honak arzan, da llegora hemen ja matrake montezan. Hone puesto bi ganera direz, te pones morau. Hemen gaztaien, bokadilue bokartakaz, salmoia utzik da salmoia bokartakin. Salazoikin da gaztaie bokartarekin. Danari. Igual destino moten, ordain guin. Esta es la hostia, cobra, dana, enseguida porcillo la escue. Hostia da. Joder. Niri cobra indestezu. Hombre, por supuesto. Etxo, hemen deko gu gehiago hartzeko, Janzu. no jango deu. No pagakot. Venga, dale. Ahí va, ta zu jan. Nik jan dut, nik hau jan dut. Justu arte. Ba. A ver, guztue, bikaini ez da? Haben behan dabe Ezin hobea. Hora, erra. Vale, mi esker da ondo paseu. Barrukoak gare, mungikoak gare. Mungiko saria, etor saria da urtero. Mungia lapur guztien herria. Edertu baten, ba ondo pasa, vale? Eskerrik asko. Berrika, lleno botika. No. Bueno, gaur ondo, urrendi hona ineu, da, bueno, gente asko dabil, no? Ez dana ikusten, eta, bueno, txakolinen probetan eta hori, eta ondo. Momentuz ondo. Zoso ergitza igual espero gendun, baina, bueno, batua martxatxo hartzen, da, oino, une luzia, eta ez baitzen da ondo jongo dela. Oda, ez da, neferize barriro martxan hasti, ondo dago danantzat, ez da, jentik ganea urtetako guadeko, da, bueno, ondo. Lehenengoz, ezken nina zarratikoa, gorbeiazpikoa. Baina hau ez, hau da hemengoa, kostakoa.
pozarren da oso ondo, oso ondo. Da ikusten da... Txakolina ona, pintxoa hobea. Pintxoak eta pateak eta... Ondo. On gauza ikusten presioak erosteko, presioak. Oin erosteko gauz. Bai. Goiza bakarrik gero bierren bidugu eta ez lo gai. Osea, que bueno. Bai, beti. Beti dauz geuse barrizek eta danak proben bidez. Hombre, es que... Urtebi izin da ez arraina soka gaitik, dana gaitik, osea, zira, martirio bat. Faltan bota duzu, Bai, dana. Gu bai, urtero etorten gara. Ez, ikusten zuz geuse barrize dauzela, hori bai, da jentientzen deuela barriztu pateak eta horre geusek ezberdinek, ensaladarako eta horre geusek, eta nik ondo ikusten dute, gero haute hobeto hau. Eguraldez gure alde dau, halako eguraldez egaz jente asko animeten da, eta guzko posik ez gara para. Hasi gara natik ameiketan, para barik. Bai, jente gogu askon da, geube bai, ze guretzako oso garrantzitsu dago asokie, bai, jente oso gogugaz eta jente animeta da. Igarri iten da. Nera, gu oso txikitze gara, enpresa familiarra gara, orduen halako lekutan ezagutzen emoten gara, eta arraina soka guretzako eskaparate oso ondize da. Ze jente asko pasatzen dametik, probaiten da, ez etuten txuie, eta gero baurtien zehar, gubesta sokatan batzutan gauzen ez bai, bertan ikusten txuie da, supermerkatara zagatan, da, bueno. Bai, ez azkenien urte bi parata okeran, jente asko ez daki exactamente ze azte buru dan. Da gu, lehen esan dute modu, nasokatan gabitzen zelez, han galdetu egiten txuile, oia, arraina soka nos da, beti da, 3. azte buru, bai, etxeko 3. Bai, jente asko galdu egiten da. Da urte bila, astu egiten da. Bai, pila jente da, etor da. Topera gauz, baina bai, itxaroten genuen, jendea basebiltzan gogukin. Dana nahi dute probeu, dana askar, dana, bai, lanpillo. Festan egoteko aproposa.
hori arreina soka zelan bizitzen dozuen urtero, supongo zauziela, eta bi urtero... Urtero, ez urte behion gari bape barik eta zera kobia zer horrega, zamtze bakizu elegante, hau ondo da hau. Eragin dugu orduen COVID-ek bi urte nostien azkenien egon zari arraina soka barik eta ez ebez Ez dut okin zuria, bada, ote zema. Bada bebe, egizau. Etxau aurten beheztu lehengu bai, Ja, produktuek eta hori dastatzen dozuenien azkenien arraina soka beti da espeziala, ez da produktu espeziala dauz eta... Dana bokartatik hasi da, pintxo edo zen pintxo da, hau egun hona eleganti da, gaur da bizer de txitxe mauzkun egualdi hona men batide. Orduen disfrutetan, ez da lagun hartien eta, bueno, konteo apurtxu bezer zauzien dastatzen da. Zuedo. Ba, izan du honik amorrotza. Guretzako ez da hain importanti produktu, kanpo guntzako bai. Amendako, guk bertoku gaizelez, guk amendako. Proto, hain kanpotik datozen txako, asko interesaten zoi eta genti parra.